Ura, zaindu beharreko ontasun aman komuna, eskasa, kontsumoa, sahutzea, kutsadura. Ura ezinbestekoa da bizitzeko, eta zaindu behar dugu. Biztanle koporua gelditu gabe emendatzen denez, bereziki hiri eremuan, beharrezkoa da osasun azpiegiturak sortzea, eta jendeak, usaiak, oraindanik aldatzea. Donibane Lohizune kostako hiria dugu, portukoa, balnerioa, eta biharko erronkei buru egiteko prestatu behar du. Herri berrik, urari buruzko informazio bilkura batetara gomitzatzen zaituzte, urriaren 6an, 19 Donibaneko baratze botanikoan. Hitza, hartuko dute Jeremy Sabatier, ingeniari hidrolizariak, Michel Botella, Zepanzo France Nature Environnement elkarteko kideak, eta Peio Dufo, Sage Gautier Basque, lehendakari ordeak. Uraren problematika funtsezkoa da, eta denak ungitzen gaitu.